Kaixo, nik 6. mailako irantzun naiz, eta poltsa miresgarria egingo dut. Panpina hau nire aita eta ama oparitu zidan, eta asko gustatzen zait. Liburu hau nire osaba oparitu zidan, eta asko gustatzen zait, animali buruz doa, eta asko gustatzen zait ikusten. Eta orain nire abestia politena ikusiko duzu. Egiten dugu Adela proposatu zegoelako liburu politena, panpin politena eta abesti politena. Eta hau abesti politena da niretzat, eta horrela ekarri dutena. Hau izan da dena, espero dut zer.